Pariseko Port Royaleko ospitalean States bat egina zen urte batzuk lehenago. Eta han Alexandre Minkowski neonatologo ospetsua ezagutu zuen. Minkowski profesorea judua zen, psikiatra juduen semea. Ez oso katoliko zintzoa bere memoria liburuak adierazten duenez. En lui patre katolik jarri zionez izenburu. Kultura handiko gizona zen eta balandrista itxurusoa. Ie zuriduna, beltzaran beti. Agnelitar bat bezain dotore eta planta honekoa. Oso argia zen. Baita sutsua eta zehatza ere jaiotzaren inguruko zainketaren gabeziak salatzerakoan. Ez da inoiz ahantziko ezagutu zuen egunaz. Zerbitzua erakusteko bildu zuen atzerriko egoiar talde bateko partaidea zen abaitua. Albo botoidurako lepo luzea eta mauka motzak zituen jakazuria zoinean azaldu zen profesorea. Hitzik atera gabe. Zainketa intentsiboko gunera eraman zituen jolzabal eta argian barrena. Dozenaka garai aurreko zeuden, fetal tankerakoak batzuk. Txano zuriak buruan, kable eta hodiei lotuak. Adjuntu batek, aparailuen ezaugarrien berri ematen zien, haien inguruan arduratzen zen pertsonalaren eginkizunari buruzkoa. Dena den, akatzik eza eta zuritasun gardena, ikuskizun hark, zurgagailuen durundia, kontroleko tresnen bipak, isolamendu jantziekin estalitako zantzaile isilak, zientzia fikziozko filme batetik sortua zirudien garai hartarako. Zerbitzu handia zen, zalantzarik ez, Europako jaio berrien ziurik hoberenetakoa, hoberena ez baldin bazan.